Aretxabaletako Arientza auzoko Mitarte Garai baserrian gaude, eta gaur gure protagonistak, Lur Pagoagak, bere artaldea Degurixatik baserrira nola jaisten duen erakutsiko digu. Kaixo, Lur, zer moduz? Ondo, baina sasoia aldu da eta jaisteko ordua. Eta noiz igo zenuen artaldea? Ekaina ardinguruan, San Juana baino lehentsu hau, gaztei temporada bukatutakoan, eta ontsi berutza. Azaro normalian domu santu eguna izaten da, eta pasau da. Berutza etortzeko garaia. Eta gaur egun bizi dugun klima aldaketa dela, eguraldia nahiko aldrebes egoten da. Aldaketa dago artaldea igo edo jaisterako orduan eguraldin eragiten da horrek? Ez, eragiten da, baina ez dago, niri igotzeko orduan ez, itxoiten dut gazta denbora bukatu arte, eta gero jaisteko orduan, azkenen gurtietan luzatu dut pixkat, baina 2-3 aste, ez da igartzen hortarako, eta gero ardixa beurak egutzen dut kalendarizua buruan, Oso ondo, orduan, igoko ga Degurixara bertan artalde aurkitzen duen eta jaiztengan. Degurixan gaude, Degurixa zer da, Aretxabaleta, Eskoriatza? Zati bat Aretxabaleta, gehien Aretxabaleta eta Eskoitza, bizen artien dago. Eta gero oinatik imemuan. Eta lur hauek pribatuak ala publikoak dira? Pribatua dira, bai. Hemen dago lan elkarte bat moduan daukona geixena terreno geixen, eta gero bestia gare pribatua, baserritxarrak, bauren terreno zatitxua daukogunak. Eta hemen inguruan hainbat txabola ikus ditzazkegu, lehen garai batean artzainek hemen pasako zuten uda denboralia, gaur egun bada hemen uda denborali hori pasatzen duen artzainik? Ez dago. Azken nengoa ez hauen itzen temporada lehen bezala, baina indala 6 urte ere hil zen, zala musioarkoa Jose Vicente, gari gondingan jarraitzen zauen, baina fandaneko 30 gehizautan, hemen bukatu zen, mendixan. Lehen hau itzen temporada gaztatan abertan, baina bizitzak eta bizkenian bizimoduak ez dago, lan hori ez dago samurtzen, eta bukatu da. Gaur egun igotzen gare, behin gazta denbora behian bukatutakoan, ardixagia deskantu hartzen gehien bat. Eta orduan pentsatzen dut uda aldean, buelta asko emango zerintzula goruntz eta beruntzez? Astian 2 bider gutxienez, 2-3 bider igotzen gane, azkenian lana, mendiko lana ardixiak hemen duzunien ez da lan zaila, eurak lehen igual gazta itxesanien, izan beste lama, baina gaur egun antzututa gero igotzen dienez, izaten da azkenian da eurai bigilau pixkat, osasunez ondo dauzen, pixkat gainean egon, eta ez da ezer arra horirik eurak ondo egon daitezen, baina ez da beste munduko lanik. Eta ez dakit galdera dezakeda, baina tira, zenbatekoa da zure artaldea? Hori ez da galdetzen, ez da galdetzen. Egun bat, hemen oin dauz ongo diela 80, eta behian aurretik jeitsitako batzuk, eta nera 20-30 inguruan. Aipatu duzu aurretik jeitsitako horiek, beraien kabuz jeitsi direla, ez? Batzuk aurreko hastian jeitsi ziren, 17, harek hartu zauen denpora txarra eta sasoia ikusita, eta eurak jeitsi ziren, eta bestiak aurretik aurten hasitako izten dien bildotzak, horrek pixkate guztu altzen denien, berutza jeisten ditugu. Eta zein motatako ardia da duzuna? Latxak bertakoa, larratxa arrasako buru beltzak, baten bat beba dau buru gorria, baina gehienak buru beltzak. Eta zein ezaugarri dituzte ardi hauek? Esnetarako die, eta gero okelatarako, bildotzak saltzen die, jateko, eta gero esnetarako. Lehen hau artilea, baina gaur egun latxan artileak ez dauko urtin biderik. Artien azkenen gaur egun gastu estra bada, ez? Gastu añadido bat, lan bat, eta kriston problema guretzat.
Eta, bueno, artaldea bai, baina txakurrak ere badira protagonista zuen kasuan, paper handia jokatzen dute, ezta? Hemen daukaguna nola ditzen da? Beltz. Beltz. Ikusten duzu moduan, begira dago Ardixai, eta guretzat da herramienta bat nahitaezkoa. Beraien lana, eske ezin da. Azkenean esaten da, txakur batek 3 pertsona nahi egiten dagoela, orduen horrekin ja dana esan da. Eta gaur egun artzainaren bizitza estiloari dagokionez, zaila da lehen sektoretik bizitza? Bai, ez da erresa, azkenean ipintzen duzkuen presioak eta bai dauz oindala 30-40 urte bezala, beti burokrazia aldetik kriston burokrazia lanak eta erresa ez da, baina gogo euki eskero bizileike. Oso ondo, hain ikusi beharko nola jaisten duzun artaldea eta jaisten gehan berriz ere baserrira. Bagoaz denbora bat Degurixatik jaisten hasi garenetik eta momentu oro artaldea zuzen mantendu duzu. Nola da hori posible? Beraiek bidea dakitelako eta beranzko sasoian ez. Eurak euren etxera doiaz eta gero txakurra dau laguntzeko beti. Eta txakurrari zer esaten diozu artaldea eraman alizateko? Normalian basikuak esker eskuma eta geldi. Eta, erain. Pizka bultatzeko, ardixak animetako. Eta ez dago beste sekreturik, azkenean ikustu duzu lasai doia, beraz beste ez dago beste... Eta, beraiek bidea gu baino beto jakingo dutela esan nahi duzu horrekin ere. Beraiek azkenean umetatik hasten die gora eta bera hitzen, hemen gehienak media izango da 3-4 urte, haurak urtero gora eta bera ikasitzen dabe, buruz. Lekuan instintu hartzen daue. Eta, ikusten batzuk marka batzu dituztela, ez? Gehienek. Hori da azkenen zure artaldea dela identifikatzeko. Hori da. Eukitze ditue marka die, nik itxot, bonja pura borrota, baina pintura berdia bizkat biztakin urruinera ikusteko, eta gero daukie, belarrizetan daukien markak hori die kontrol sanitarioa eta ardien animalien ongizatian barruan ipintzen dien marka bakotxa dauko, alde baten dauko txipa eta bestian ardi bakoitzak bere denei bat moduan ezkenean. Hor duen ondo kontrolauta dauzkezu momentu hori. Iritsi gara, itzuli gara gu eta artaldea mitarte garaira, Ariantza auzora, eta behin artaldea baserri inguruan dagoela, zer da zuri dagokizun lana? Oin behiz jarraitu zaintzen eta gabonetan hasiko die arkumia jaiotzen eta hortik aurrera ziklo berrizea hasiko da. Arkumia zaindu, esnia jaisten hasi, gaztain eta gero barriro ekainera arte hori da gure lana. Eta gero ekainean berriz ere... Berriz ere, ziklua hasi eta gora, urtero lez.